Guri gustatuko litzaiguke 16-17 urteko gaztetxoei gerturatzea zientzia eta teknologiaren errealitatea eta mundua, ezta? Egunero ikusten dituzten objektu eta fenomeno mordo batetan edo askotan, zientzia eta teknologia handia dago atzetik, eta nahi deguna da nolabait beraien buruari galdetzea, zer dago honen atzetik, zergatik gertatzen dira hemen zenbait gauza, horiek azaltzea, eta nolabaiteko jakin-mina piztu, ea sustatzen ditugun bokazio teknologiko eta zientifikoak. Nire ustez, gaur egin dugun tailer honek bideratzen dugu pixeak, guk ikasi nahi dugunera, adibidez, egon da tailer bat egin dintzen ditugunak erreakzio kimikoekin esperimentuak, eta azkenean, medikuntzan laborategian ikasi nahi baldin batzu, horrek zure ametxetako lanari pixkat hurbiltzen zaitu. Hori da, eta gero ere beste esperimentu batean ere ikusi dugu ze material erabiltzen dian industria desberdinetan eta gehien bat unibertsitatera begiratuta oso interesgarria iruditu zaigu. Konturatuko dira nola egunero gertatzen diren gauza askoren artean, zientzia eta teknologia horiek dauden, ezta? Esperimentu bat egingo dugu magnesio sua esortzen, eta hitz egingo dugu nola itzali behar den su hori, ze arrisku daukan modu batera edo bestera itzaltzen saiatzeak, eta horren atzetik ze reakzio kimiko den eta ze prozesu gertatzen diren. Azken batean, edozein errekuntza prozesu baliatzen du oxigenoa. Orduan, zuk ura botatzen zunean, uran oxigenoa dago, eta horre egiten duguna da errekuntza areagotu. Orduan, ematen da alako lehertze bat, esplosio bat. Esplosio nahiko handia, da tokar materiale gramo absorbeno, bale? Argi Kanpoan egindako esperimentuan manganesoarekin egin duguna su hartzen dula eta urarekin ezin dela itzali, hori ere niretzako berria da, eta nire ustez gure kurtsoko guztientzat ere berria izango zen, eta gainera ikusi dugu, baiek esan duen bezala, suzirietan eta abarretan horrelako erreakzioak ikusten dazkagula eta ez dakigula. Eguneroko ikasketa prozesu horretan askotan ahaztu egiten zaigu zergatien inguruan, pentsatzea zergatik gertatzen diren gauzak, eta nik uste horrelako saioek laguntzen dutela galdera horiek egiten, eta nolabait ikasleak ere hasi daitezela galdera horien erantzuna bere kabuz bilatzen edo behintzat kezka horiek sortzen.